Oye, ¿y en el curro qué tal? Uf, esta semana hemos estado a tope. Ya, nosotros también andamos igual, andamos a tope. Sí. Jo, además la pequeña se ha puesto enferma este fin de semana y... Bai. Ja. Aizu, gauza bat. Espaldi honetan gauza bat dabilkit burun, zaiz irudituko zaizu, baina. Kubiok euskaldunak izan da, zatik ez gea euskera zaitzen. Ja. Badakit, ohitura hartuta daukabla erderaz hitz egiteana, baina arraro xamarritxe zait zurekin erderaz aitzia. Biak euskaldunak, umeekin beti euskeraz, eta gu erderaz. Nik uste joera kontu badala. Baina joera hori aldatu eta zeratik ez dugu hemendikan aurrea gu biok gure elkarrizketetan da euskeraz egiten. Zeuritz zaizu? Ja, ni ados. Ados. Biok bai, gurasoen hizkuntza ohiturak aldatzeko ekimena da. Euskaraz hitz egiteko gai izan arren, gure artean gazteleraz egiteko ohitura hartuta daukagun gurasooi zuzendua dago. Bi pertsonen arteko borondatezko ekimena da. Bertan, bion artean euskaraz hitz egiteko konpromisoa sinatuko dugu. Eta gainera, beste gurasoak parte hartzera animatzeko argazki bat aterako dugu. Nik batekin baino gehiokin hartu dut konpromiso hau. Eta hasieran arraro ite zitzaigun, baina gaur egun oso natural eta erresitxe dugu euskeraz. Gure seme-alabek euskera, erdera, inglesa edo beste hizkuntza batzuk ere ikastia nahi izaten dugu. Baina beste alde batetik, Zumaian guraso askok eta askok hizkuntza horiek ikastiaz aparte nahi duguna da seme-alabek, gure seme-alabek lagun artean euskaraz egitea kalian, ezta? Baina honek eskatzen duna da, ezer baino lehen, helduok eredu izatea. Aurrekin zein helduekin euskaraz egitea normala eta erosoa dela ikusiko dugu. Ingurun gero eta guraso gehiago ikuste ditut euskaraz iten. Bai, erresa da, eman pausue. Biok bai.